Haupa, Mikel. Egunon. Aizu, haze begizuloak. Bai, ez dakit, enaiz ispiluaren aurrean jarri. Ba, begizuloak dituzu. Gaizkilo egin duzu? Ez, ondo. Tira, ondo, baina gutxi. Zer, atzo parranda. Nik? Ez, pixukideek. Etxean parranda egin zuten? Ez. Pixukide batek ligatu egin zuen atzo. Utzi asmatzen, usuek. Uxue. Eta goizteko ordu bat artean nibili dira. Parrandan. Horixe. Tira, hurrengoan zuk ligatuko duzu. Baina gaur ez, gaur nahiago dut lo egin. Zizan zozoa, Mikel. Egunero egiten dugu lo, baina ligatu. Hanez, zer daukagu orain? Aste artea, 9:00 praktika saioak. Eta ondoren? Ondoren... Egunon, bikote. Jama. Tira, kontzentratuta zaudete biak, Zertan ari zarete? Gaurko ordutegia errepasatzen. Ba, apuntatu. Gaur iluntzeko 8:00 gure pisuan afaria. Eta gero... Eta gero? Eta gero batek daki. Hori da, batek daki. Bihar egingo dut lo.